Hor poza naiz, 24 urte ditut eta Bergaran bizi naiz. Kodezintasen nabil lanian, web eta aplikazioen garapenian. Ikasi neban plataforma anitzeko aplikazioen garapena eta web aplikazioen garapena, uni Eibar Ermuan. Nabarmentzekotan zoze, animauko neman duala probatzera, azkenian ikasi eta, ikasle eta langileen azalian egotea, uste dut esperientzia aberasgarri bai dela. Zalantza badaka eta ez daki oso ondo, igual adibidez beste ikasketa mota baten sartzerak orduan, ez daki oso ondo, uste dut hau asko oso ondo gertatzen dabela lan mundura eta gaur egun erabiltzen diren tresnakin. Gainera, hemen inguruan lanbide heziketak eta kontaktu oso dake enpresekin, zuzenian, eta materiala eta oso guneratuta dake, eta tresnak eta baliabideak nahiko onak dira. Animo!